Eta lamik nolako ziren? Dena urrezko zuten taula, Urrezko zuten dena, bazakiten gaino nuntzen horregia? Dena gorraxik eta ruluntzelik eta platerak eta kasuk eta dena. Eta nolakoak ziren, ahi juzun ez betera, amatxi edo? Arek erratzen, nahi zuen hartu baina, aurre ozainen. Aurra deitzuten, aurra zatuko. Eta nik uste den hor joanen, zuen aizpa. Eta Andri horrek, magin horrek. Eta aizpa zelgoz, hori, mantzion aizpakrik zerbait. Hori itxeko, joanen ere baita, hori egia. Joaneko Andriak zuten deitu lamiek, emagin lanak egiteko? Ez, barbenekoa. Bertan odondon. Eta barbeneko Andria zer? Emagin lanak egiteko ditu zuten ez? Emagin lanak egiteko errik zerri, txeuztxe, ebetzen zen. Bai. Txunun itxeztxe, deki kastuten, digu, jakin zuten, alami hori jakitzen baita dena. Deitzuten eta aurri gozainen, nahi zon hartu otipat zeretiko. Inzon ez da derrata. Ari genaitzen honitz eta xarrantxa darrakusi. Urrezko gainera, Urrezko, hau xera mardita. Atzere behitu eramartzo, dena musik egin joan gira. Ura musika, atzte... Itxeño, laguntzen zioten? Itxeño, txataino. Atzere behitzen mani manzo, kenduko zu. Atzere ez behitu nio, hanka sartu zuen bat, ja. Musikaren nahi zonko zen, erdia. Haien erdikin, inizitu amartze txeta. Orduan, baliko zuen igual, urrepuskarek, oainko milion bat, eta orduan oainko milion batekin egiten zain ziren, amarretxe, 5.000 euro lau. Etxe honitz erosi zituen, Erositi, etxe hondu. Eta ze etxe dire, Eta landan ere lurri guenak eta... Ze etxe dire barbenekuk erosi zituztenak? Xarrantzan dirukin. Denak barbenuk horretan dio, barbenuk dure, ondu hartan.